Kaixo lagunak! Hei! Jo, zenba denbora ikusi bari! Horzauz ez da? Bueno, gogoratzen nitaz? Bueno, batzuk bai, beste batzuk ez. Nire izena Pepita da. Bai, jo, eta pila bagogo daukazuekin berriz jolasten ibiltzeko. Oi, pixka rollo, batzuetan ezin garela ikastolara bueltatu, ezin garela kalera joan. Baina badakizu zer, ziur nago, zabitziela super ondo pasatzen etxean. Eskularak egiten, dantzatzen, kantatzen, bueno, gauza pila bat itxe, seguro. Hau bukatzen denean eta ikastolara bueltatzen garenean, erakutzi bikostazue induzuen lantxo guztiak, Ai, mani hemen egoten asetxian be, pila bat jolaste. Boi. Eta nirekin begira horrek ikuste duzu horri bisak, hor goixen da zenak? Kaltzi eta maltzi, nire lagunak. Ikastolara bueltatzen erungo itxutzuek ezautzeko, bale? Bueno, entzuten nabil, Maider datorrela. Bueno, baloie, ze uste hor sorpresatxun badaukela zuentzako eta laizter ikusiko gara, bale? Agur, ezaztu Pepita, ezaztu, Mua! Kaixo lagunak. Ai, Pepita etorri gatzue, baiet? Ontsi ikusi dut, sukalderantz, korrika, gozetuta zauela esan dozt, baina korrika zoien. Bueno, badakizu zer? Nik gaur, egun berezia danez, zeren ez dakitzuen, baina gaur, nazioarteko liburuaren eguna da. Oso egun garrantzitsua niretzako. Bai, eta gure zuekin ospatu. Egun asko bereziak izaten die, ezta? Badau musuaren eguna. Badau aurren eguna, zuen eguna ere ospatzen da mundu guztian, gaur liburuan eguna. Eta horregatik ospatzeko gurotzuei ipuntxo bat konta. Bai? Bueno, politek, hor gustatzen gatzuen. Begira, liburutxo hau, animalien istorioen liburua da. Eta pistin abentura daukagu, eta baita narrasena be. Baina gaur, pistina kontoko zuen narrasena, beste egun bateak utziko, bale? Ea ba. Bazan behin, Pisti izeneko hartz txiki bat. Han ibiltzen zan Pisti, amatxokin mendixan pozik. Amak, gauza asko erakusten zotzen, Ze badakitzu ezer, hola ipiniko eta bat ikusteko. Hartzek, udaberrian, udan eta udazkenian, pilo bat jaten daue, zerero, negua, lotan pasatzen daue. Eta hala, Pistin amak esan zutzen, gauza asko erakutzi bihotzut, nausia sarenean zu bakarrik egiten jakiteko. Begira, horrela harrapatzen die izokinak, errekara joan eta izokinak harrapatzen ibili zien. Eta jan zituzten izokin pila bat. Gero, erliek estixa egiten zauien, arbol batera eraman zauen Pizti. Begira, hemen hartzen dugu, ez gozoa. Eta han inguruan be, mugurdi landariak zazen. Eta mugurdi isak jan zituzten, asetu arte estixakin batera. Gero, eraman zauen amak Pizti, beste leku batera. Han, perretxikuak egoten ziren lekura. Eta han egon ziren perretxikoak jaten. Asetuta zazienian, lasai egoten ziren, beste animaliei begira, oreinak, tximeletak eta danetik zegoen baso hartan. Heldu zan ba negua, eta Piztin amatxok esan zutzen, Pizti, ikusten elurra hasi da negua dator, ordua da kobazuloan sartu eta lo egiteko, lotan igaroko dugu negu guztia. Eta han sartu ziren biak, kobazulo barruan. Pizti, bere amatxorekin bateran goxo kobazulo barruan. Piztiren amatxo segituan lokartu zan. Baina Piztik begiratzen zauen kanpora, ze ez zauen inoiz elurra ikusi lehengoko aldia zan. Eta nola geldituko zan bera lotan? Han elurre derrori kanpoan egonda.
Eta orduan erabaki zauen, ama lotan zeuela, kanpoara urtetia. Eta bera bakarrik, ikusi, bera bakarrik, kanpora joan zan, elurra ezagutzera. Ibili zan, korrika. Eta konturatu zan, elurra hotza zala. Bai, eta busti itxen zauela. Normalian ura edaten zauen lakua, izostuta hauen. Eta ibili zanan, irriztaka, bueno, super ondo pasau zauen. Eta handi pasatzen zan, oreina. Eta zan zutzen, pizti, joan zaitez amatxo gana. Lotan egon beharko zen neuke ontxe bertan, zintzara hemen bakarrik egon. Enga, segi amatxo gana. Eta piztik, lasai, laizter joango naiz, orain jolasten nahi naiz, super ondo pasatzen nahi naiz. Denbora aurrera juntzan. Eta, bai, jarraitu zauen berak, jolasten elurrakin. Elur panpina izauen. Ziur zue behin gozuela elurra dauenien, ezta? Bai, poli jain zauen elur panpina. Baina bere tripatxuak, hasi zien horroka. Gozia sentitu zauen ipiztik. Hainbeste denbora jolas, eta junzan, estia egoten zan, zuaitzera. Amatxok ezagutu erakutzi zotzena. Baina ikusi zauena netzauela estirik. Eta mugurdi landarian bila ibili zan behan, inguruan jaiotzen zien mugurdi eder horrek, baina han elurra besteik etzauen. Orduan gogoratu zan, perretxikoak be egoten ziela handi gertu. Eta junzan korriketan perretxikoak irtetzen zien lekura, baina keba, han etzauen ezer. Xagutxua behan zauen perretxiko bila, baina bapes. Eta han gelditu zan pizti. Hotzez, nekatuta, gozez. Eta konturatu zan gainera. Kobazuloko bidea, etzauela gogoratzen. Beldurtuta, hotzakin, goziakin. Eskerrak, halako batian, ikusten, amatxo agertu zala. Ai, amatxo, konturatu zan, bere onduan etzauela kobazuluen eta bere bila irten zan. Eta hala, joan zien berriz. Kobazulo epeletara. Goxo amatxon magalian etzan. Eta lo gelditu zan pizti. Zeren hartzek, hori da egin behar dutena neguan. Lo. Eta hala bazan, eta ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta atera dadila zuen etxeetako sukaldian. Muixu potologa danoi, ondo pasa bai, laizter arte.